Kaixo gazte, norbaitek esan aldizu inoiz liburuak aspergarriak direla. Bai, ez da? Zapaburu horri kasurik ez, gezurretan ari data. Aurten adibidez, uztailak 5 aste izango ditu, eta beraz, 5 liburu gomendatuko dizkizuen. Kapazak izango zarete astean bat irakurtzeko, ez da? Uztaileko lehenengo astean esate baterako, larun batean bukoskin. Uztaileko 2. astean, San Ferminetan lesakan, jakina. Uztaileko 3. astean, esan dezagun adibidez, lepoan hartu. Uztaileko 4. astean, intriga pixka bat sartzea ere komeni da, eta esate baterako, kankaleko misterioa hortxe daukazu daukeran. Eta hilabetea ondo errematatzeko eta ondo borobiltzeko, uztaileko azkenengo astean, Magali ez dago bakarrik. Plana ez da batere txarra, eta gero, abuztutik aurrera, eman aukera beste idazle batzuei, horiek ere lan dotoreak egiten dituzeta. Ondo pasa, gazte gara gazte, eta ez gaude konforme.